Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur monomioen biderketak eta zatiketak ikusiko ditugu. Gogoratu, aurreko bideoetan monomio bat zer den ikusi genuela. Aurreko bideoan bai ikusi genuen nola monomioen batuketak eta kenketak nola egiten dien. Gogoratu esan izuela, monomioen batuketak eta kenketak egiterakoan zati literala bera izan behar dela. Hau da, bai zati literala eta bai beraien esponentea. Biderketak eta zatiketak egiterakoan hau ez du lan zergatik izan behar. Kasu honetan ikusten dugunez bezala, 3 isa, bider, 5 isa berlau dugu. Kasu honetan biderketa egin leike. Hemen zatiketa bai ikusten dugunez, 12 b berlau eta hemen 4 b ber 3 dugu. Zatiketa hemen b egin dezakegu. Beraz, goazen adibideak egitera, zuek ikusteko nola egiten dan. Hasi baino lehen gogoratu behar duzue, esponenteen propietateak oso ondo jakindun behar dituzuela. Ni adibideak egiten ditugunean apurtxo bat azalduko dizuet, baina gogoratu kanalean beste bideo batzuk dituzuela non esponenteen propietateak azaltzen ditugun. Lehen adibidea, 3 isa, bider, 5 isa berlau. Esan dakoa, ikusten dugunez, zati literala ez da bera, eta eksponentea bez. Baina berdin dio, egin dezakegulako. Kasu honetan, egingo duguna izango da, zati literala eta koefizientea banatu egingo dugu. Beraz, 3 bider 5 alde batetik egingo dugu, eta gero, isa, bider isa berlau beste alde batetik egingo dugu. Hau da, 3 bider 5 lehendabizi. Hau da, koefizienteak bider, orain, isa, bider isa berlau. Hau egiteko gogoratu. Lehendabizik ingo duguna da 15, eta gogoratu, oinarria, esponenten propietateak dio, oinarria bera denean eta beraien esponentak desberdinak denean, eta biderketa bat dugunean egiten duguna da esponenteen gradua batu. Hau da, izango dugu, isa bat gehi lau. Berdin 15, isa ber 5. Honek dio esponenten propietateak. Ikusten dugunez, oinarria bera da, esponente desberdinak biderketa bat dugu, beraz egingo duguna, oinarria mantenduz, bi hauen batuketa egin, bat gehi lau. Gogoratu, ez dugunean SBs, esan gure dau, hemen bat dugula. Normalan ez da jartzen, berak enduko dut, zueko itutzeko eta jakiteko normalan ez dela jartzen. Bigarren adibide hau. 2b, bider, minus 5, b, a berlau. Hemen ikusten dugunez, hemen b bat dugu eta hemen dugu ba. Baina gogoratu, biderketa bat denez, berdin dio zein da honen ordena. Beraz, egingo duguna esan dakoa. Aurreko adibidean bezala, egingo duguna, koefizientea alde batetik, kasu honetan, bider, minus 5, bider, a, hemen bakarrik dugunez, jarriko dugu hemen a, bider, b, bider, b. Beraz, gogoratu hemen negatiboa dela, beraz, honek sinu aldatzen dio denari, izango da minus 10, a, bider, b, oinarri bera, bat, gehi bat, berdin bi, beraz izango da minus 10, a, b, ber bi. Barkatu, hemen lau, eta hemen lau, barkatu, Astu egin zaidala, oso garrantzitsua jartzea. Hirugarren adibide honetan ja zatiketak ditugu. Hemen aurreko adibidean bezala, ez dugu zergatik zati literala bera izan behar. Baina egingo duguna izango da berdin, lehendabizi koefizienteak alde batetik egingo dugu eta gero zati literala. Kasu honetan 12 zati lau. Bider, zati, bider bezala utziko dugu. Eta hemen egingo duguna izango da b berlau zati b berriru. Hau da egiteko modu bat. Gero beste modu bat dau, oso erreza da, zue jakinda, hau eta hau gauza bera dela. Hau da, 12 zati lau eta 12 zati lau holan jartzea gauza bera da. Baina, hau jarri barrean, bi puntutxoa jarri barrean, hau jarriko bagenu izango etxateke bigarren egiteko modua. Beraz, izango genuke, 12 zati lau, 3 barkatu, berdin,
hemen bigarren propietatea jakin behar duzue, zatiketa izaterakoan, eta oinarria bera denean, kasunetan, B esponente ezberdinekin egingo duguan izango da, batuketa egin beharrean, kasunetan bezala egingo duguan izango da, kenketa egin. Beraz, B lau ken iru. Beraz, izango da, iru B. Beraz, hau izango da, honen emaitza, hau da. Hemen ikusten dugunez, propietate hau, zaten duena, berriz izango dizuet, oinarria bera denean, B, esponente desberdinak eta zatiketa dugunean, egin behar da, esponenteen, gaien, esponenteen kenketa. Azken adibidea, hemen B, gauza antxerako bat dugu hemen bezala. Ikusten dugunez, I dugu eta isa. Zaten dugu, isa hau ingo dugun izango da kanpora atera, lehen bezala. Beraz, lehendabizi betikoa, koefizientea kanpora atera. Minus hogei, zati, minus bi. Bider, ingo duguna, isa berlau, eben utzi, bera bakarrik dagoelako, bider, I, zati, I berbi. Beraz, gogoratu, minusarekin fan egiten da, beraz, jarriko dugu plus, hogei zati bi, 10, isa berlau, eta hemen izango dugu bat ken bi, I bat ken bi, berdin, 10, isa berlau, I minus bat, ze bat, minus bi, minus bat. Hau normalean ez da horrela jartzen. Ondo gongo litzateke, baina normalean egiten duguna da negatiboa denean, gogoratu beste propietateen esponente bat, bera eraman behar dugu, negatiboa denean. Beraz, hau izango litzateke, 10, isa berlau, zati, I. Beraz, hau izan da dana. Gogoratu, propietateak zeintzuk dien, repasatu bideo ikusita gero beto, ondo gogorarazteko, eta hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.